Zazpi on danori. Ondo etorriak bide barrietara. Pentsatzen dut gaur egun aproposa dala abaroa topatzeko horrelako leku batean, euria dala eta bakizue. Normalean epela beti da hobea ura baino. Bueno, gaur hitz egingo dugu askatasuna, literatura eta askatasunari buruz, hori da bide barrietako kulturgunetik jarri diguten izenburua. Eta horretaz jarduten ahaleginduko gara, bueno, ahaleginduko dira Jasone Osoro eta Gotzon Barandiaran, ni hemen galderak egiteko nago besterik gabe. Pentsatzen dut ezagutuko dituzuela bai bata eta bai bestea, baina badaezpada despistaturen bat balego, esango dizuet Jasone Osoro idazlea dela, gaur egun Euskal Herriko ez, Euskal Idazleen Elkarteko presidentea, gidoilaria, telebista aurkezlea ere izan da, bere lehenengo liburua ezagunena ez, baina bueno, lehenengo liburua Tentazioak izan zen, horrekin egin zen ezagun. Gero etorri ziren korapiloak, gazteentzako literatura eta tartean Jara, badakizu hemen ez dago, ez? Kontatuko dut anekdota bat Jarari buruz, egun batean hemen Zazpikaletan nengoela, etorri zitzaidan pertsona ezagun bat, bere pertsona ezagun bat, eta esan zidan, nire alabak liluratuta daude zure liburuarekin. Eta ni, zure alabek zenbat urte dituzte? Ba, 13. Eta orduan, berak jarraitzen zuen berbetan, eta nik pentsatzen nuen, ez, nire liburua ezin da izan. Eta halako batean esan zuen, Jara! Eta orduan esan nuen, buah, Jasoneri kontatu behar diot hau. Hainbeste berotu zen gizona, ez zitzaidala, ba, ez dakit lotsa eman zidan esatea, aizu ez, ni ez naiz Jasone, ni Goizalde naiz. Eta idatzi nion Jasoneri eta esan nion, pasatu zait gauza bat zure Jararekin, bueno, Jara, Greta ere bai, oso zalea da horrelako izenekin Jasone. Eta azkenengo liburua elkarrekin kaleratu du, 12etan bermuta deitzen da, oso liburu ezberdina da, eleberria, ez dakit irakurri duzuen, baina benetan merezi du, istorio bat da, baina ikuspegi ezberdinetatik hartua, eta bueno, interesantea. Eta Gotzon Barandiaran, bera idazlea da, kultura sustatzailea ere bai, azken boladotan gehiago dabil kultura sustatzen eta xaxatzen, Larrabetzun jaio zen, ez dut esan, Jasone elgoibartarra dela. Bi poema liburu ditu, Arrakalak eta Katamalo, Katamaloren harira sortu zen gero talde bat, Katamaloren poemak eta bestelakoak kantatzen zituena, talde bat egon zen, da duela gutxira arte irauten du oraindik? Ez, dagoeneko ez. Bueno, gutxira arte, orain gutxira arte ikusi izan ditugu bere kontzertuak. Eta Sus argitaletxearekin kaleratu ditu eleberri bi, bueno, aurreko poema liburuak ere bai? Errotik eta Gidariaren okerra da azkena, egun, kulturgintzan aritzen zara batez ere, ez? Kulturgintza kudeaketan eta. Bueno, niri, irakurri nuenean, kultura, literatura eta askatasuna, bertigo apur bat eman zidan, literatura oso gauza handia delako eta askatasuna ere bai. Eta ez dakidalako nun dauden bata eta bestearen mugak, ez literaturarenak, ez da askatasunarenak. Zuek zaretenez hemen, ni hemen oina jartzeko nago eta zuek bertsoak botatzeko, zuen ustez, zer da askatasuna literaturan? Jasone? Edo Gotzon, usten dut hor hausnartzen ari dela. Bueno, arrasti on denoi eta eskerrik asko etortzearren eta eskerrik asko antolatzaileari gu kontuan hartzearren be bai, eta eskerrik asko Goizalderi aurkezpenagaitik. Uste dut ordu bete dekogula berba egiteko guk eta gero ordu erdi tertulia bat egiteko orduan. Askatasuna zer dan definitzen igual egongo ginateke ordu bete. Orduan nik, Goizaldek galdera bidaltzerakoan askatasuna zer da niretzat, egin nuen ariketa zen nik nola lotzen dudan, kultur sorkuntzarekin, ez? Askatasuna. Eta orduan niri burura lehenengo datorkidana da, Joseba Sarrionandiaren kartzelako poemak. Nik uste dut izan zela irakurri nuen, lehenengo 10 liburuetako bat, gure anaia zaharrak ekarri zuen etxera. Lehena izan zen Joseba Sarrionandiaren, Narrazioak eta Gartzelako poemak da aldiro berreskuratzen dudan liburu horietako bat. Eta liburu hori irakurrita derrigor askatasunari buruz hausnartzen hasten zara, zer dan askatasuna, ze Joseba Arandiak liburu horretan batez ere horretaz dihardu, ez? Dihardu kartzelan bizimodua zein den, dihardu denboraz, dihardu espazioaz, gerora nire ustez beste liburu klabe bat berea askatasunari buruz ari dena ere bai, ez? Baina horretan gehiago sakontzen duena da Ni ez naiz hemengoa, 1985ean kartzelatik San Fermin egunez ihes egin aurretik idatzi zuena, saiakera liburu bat da, eguneroko antzera egituratuta dagoena, eta hor erreflexioa egiten du, kartzelako poemetan egiten du poesia, eta Ni ez naiz hemengoan egiten du hausnarketa. Nire lehenengo askatasuna zer den hausnartu nintzeneko oroitzapena kartzelako poemak da. Seguru aski, baita ere nire pertsona oso hurrekoak ere sasoi hartan kartzelaratu egin zituztelako, eta baten bat oraindik kartzelan dago. Orduan askatasuna lotzen dut hasiera batean kartzelarekin. Gero Ataramine koadernoekin lotzen dut askatasuna, kartzelarekin lotzen dudalako, eta Ataramine koadernoak hasi ginen egiten duela 15 bat urte uste dut. Eta horra hasi nintzen ere ezagutzen oraindik eta sakonago, eta ez era literario batean, baizik eta igual eguneroko bizipen personaletan, kartzela zer den, eta kartzela azkenean, askatasunaren ukaziorik handiena da. Gizarte aurreratuek egiten duguna, eta ez hain aurreratuek ere bai. Gero datorkit Jokin Urain idazlearen Ez dago etxean. Jokin Urainek 22 urte egin zituen kartzelan, eta bitartean hainbat literatura idatzi zuen, batez ere saiakera, eta bi saiakera liburu idatzi zituen oso importante kartzelako literaturari buruz, bat Errotarria eta bestea Ez dago etxean, eta Ez dago etxean horretan kontatzen du, frogatzen du nola euskaldunok Jean Etxepareren, o Bernat Etxepareren sasoitik barkatu, beti ezagutu dugun kartzela, ez? Badakizu Etxepare kartzelan egon zela, ezta? Euskarazko lehenengo liburu inprimatua idatzi zuen Bernat Etxepare, kartzelan egon zen, eta liburu horretan, Lingua Vascorum Primitiaen agertzen da ere kartzela, eta kartzela agertzen den heinean agertzen da askatasuna, zer den askatasuna eta zer ez. Etortzen zait burura, Bordaxuri, gerora Martin Larralde bezala ezaguna izan zena, hau ere kartzelan sartu zuten, gogoratzen baldin baduzue, berak egin ez zuen gauza bategatik, eta galeretan, galerianoren kanta da ezagunagoa. Martin Larralde datorkit, eta datorkit Ruper Ordorikaren kanta, Joseba Sarrionandiaren testua daukana, eta badakizue kanta horretan, Sarrionandiak idatzi eta Ruperrek kantatzen dute, nola egunerokoak egiten duen ahantziarazi, urrun dagoena, ez? Kasu honetan kartzelan dagoena. Nik gehituko nuke nire ustez Martin Larralde badela ere beste eskari bat, Sarrionandiak egiten duena, eta da ez dezagun ahantzi, kontatu behar baldin badugu dena kontatu behar dugula. Ez du balio kontatzea bakarrik guri interesatzen zaiguna, ez? Kontatu behar baldin badugu, konta dezagun dena, konta dezagun ondo egin duguna, eta konta dezagun ez duguna ondo egin. Joseba Sarrionandia datorkit berriro ere hitzen ondoeza liburuan, badakizu hiztegia ez den hiztegi bat dela, egunerokoa ez den eguneroko bat dela, ipuinak ez diren ipuinak direla, saiakera bat ez den saiakera bat dela, berak novela luzea esaten dio. Eta berak aukeratzen ditu berba batzuk, bere ustez berba horiek galdu dutelako, sortu zireneko zentzua, eta bera ahalegintzen da hiztegi horren bitartez hitzei. Behintzat berak ulertzen dituen bezala, bere izaera eta bere izatea berreskuratzen, eta esaten du askatasuna heldu zenean poztu egin ginen. Gero, alde egin zezakela susmatu genuelarik, lotu egin genuen. Batzuk horri neurriak hartzea deitu zioten. Literaturan barneratuta etortzen zait gogora nola deskubritu nuen ere, Gabriel Aresti, ezta? Hemen dago nik baino askoz gehiago dakien pertsona bat, gero berak hitz egingo du. Aspaldi deskubritu nuen Gabriel Aresti, baina duela 3 bat urte uste dut izan zela, Gabriel Aresti Euskaltegiak sortu zuen Gabriel Aresti Kultur Elkartea, eta hor martxan jarri genuen Gabrielen lekua deitu zen ikuskizun bat, musika, bertsoa, literatura eta antzerkia uztartzen zituena, eta irudia parkatu. Eta hor, Rafa Ruedak egin zuen egia bat esateagatik poemaren, kanta bihurtu zuen. Ezagutzen baldin baduzu egia bat esateagatik horretan, Arestik esaten du, zerrendatu egiten ditu, egia bat esateagatik Andrea bortxatu behar badidate, alabak hil behar bazaizkit, ezagutzen duzu, ez da, bestela sarean daukazue. Eta amaieran esaten du, egia bat esateagatik euskal letren mundutik, kenduko baldin banaute, inoiz, inola ez naiz isilduko, ez? Nik poema hori irakurri nuenean bere sasoian, ez nion horrenbesteko garrantzirik eman, duela 3 urte berriz sartu behar izan nuen horrenbeste poema horretan ze, deskubritu nuen zela, ez zela bakarrik Arestik hiperbolerako eta tremendismorako zeukan joera hori, ez? Irakurlearen arreta, bereganatzeko, teknika bat, edo helburu bat. Hori baino askoz gehiago zen, zen jarrera bat, ez? Zen pertsona bezala eta idazle bezala munduarekiko zeukan jarrera bat. Noski Gabriel Arestik bere aurrean eukin izan balitu ez dakit zenbat pertsona bere alaba hiltzeko prest isildu egingo zen, eta noski bere emaztea bortxatzekotan balego isildu egingo zen, baina jarrera tremendista horrekin adierazi zuen, literaturarekiko eta askatasunarekiko nik ulertzen dudan bezala, manifestu bat, ez? Kode deontologiko bat esan dezagun, literaturarena, ez? Hau da, berdin dit nork ematen didan egurra, berdin dit lagunek ematen didaten, etsaiek ematen didaten, nik idatziko dut, nik pentsatzen dudana eta nik sinisten dudana. Gertatzen dena gertatzen dela. Lotzen dut ere Joxe Azurmendiren manifestu atzeratuarekin, lotzen dut, Pantxoa eta Peioren askatasuna kantarekin, Manes Pagolak idatzitakoa, Benito Lertxundiren askatasunaren semeei, Joxean Artzeren zure askatasunagatik, lotzen dut literaturarekin eta kantagintzarekin, lotzen dut askatasunaren kontzeptua. Iruditzen zait berba gehiegi dauzkagula gaur egun maiztuegi daudenak, higatuegi daudenak, gehiegi erabilita daudenak, eta Sarrionandiak salatzen du zuen bezala duela 20 urte, duela 20 urte salatzen zuen, beraz ez dugu arazorik konpondu, duela 20 urte salatzen zuen bezala, kendu egin diegu hitzei beraien berezko, zentzua, ez? Eta, claro, nik pasadan astera arte entzuten nuen goizero albistegiaren aurretik Euskadi Irratian kuña bat, iragarki publizitario bat, non, emakume bat entzun zitekeen esaten, libre, azkenean libre! Autokarabana bat baldin badaukazu libre izango zara. Ez? Eta libertadea erabili dezake, boterean dagoen batek, zeinak bere botere ekonomiko, juridiko, politiko eta armatuarekin menperatzen duen jentea, eta berdin erabil dezake erresistentzian ari den pertsona batek. Eta berdin erabil dezake autokarabanak saltzen dituen enpresa batek, edo Canek desagertuta, ez, arpilatu zuten, banku hark. Beraz, niretzat askatasuna zer den,. Izan behar da hitzarmen kolektibo bat eta da etengabeko auzolan bat. Hau da, auzolana da herritar talde batek behar izan baten aurrean hartzen duen jarrera edo egiten duen gauza bat, ez? Gabezia bat betetzeko, hutsune bat betetzeko, erabakitzen dugu batzuen artean lan egitea elkarrekin gabezia hori betetzeko. Iruditzen zait askatasuna oraintxe bertan niretzat hori dala, ez? Eguneroko auzolan bat eta hitzarmen kolektibo bat. Ez dezagun erabili bakoitzak bere erara edo nahi eran. Filosofikoa, ez? Oso. Ez dakit, Jasone zuretzako hain filosofikoa den. Bueno, nik beste kontzeptu bat. A ber, claro, eske Gotzonen speech hau eta gero, neri deitu zienian, literatura eta askatasuna gaiari buruz, inguru honetan parte hartzeko eta gero pixka zure galderak eta ikusita, niretzat lehenik eta behin askatasuna utopia bat da. Nik uste dala, bueno, kontzeptu bezala ulertu dezakegu modu garbi baten, esate baterako, kartzelan egon da pertsona bat aske geratzen danean, aske geratu da, baina niretzat hori ez da askatasun pertsonala. Nik uste dut inor ez gerala libre, behar bada jaiotzen gera libre, baina gero urte mordo bat, pasatzen ditugu, nolabait esateko sozializazio horren barruan, talde kontzeptu horren barruan, identitate baten bila, identifikazio baten bila, segun nun jaio zeran kultura batekin, hizkuntza batekin, muga batzukin, auzokide batzukin, familia batekin, horrek guztiak jartzaizkigu azalak, eta azalak, eta azalak. Eta azal horiek nire ikuspegitik egiten dutena da askatasuna mugatu. Eta orduan gu benetan gerana ez da sekula ateratzen edo oso gutxitan ateratzen da. Besteak beste beldurra ematen digulako. Zergatik jasotzen ditugun balore horietako askon arabera, esate baterako maitasuna, ez da? Ze maitasuna oso gauza ederra da. Baina maitasunak ere askatasuna kentzen du. Zergatik batzutan ez geralako libre gauzak itxeko edo esateko daukagulako beldurra gure inguruan bizi dan jende horrek onartuko ez gaitun, maitatuko ez gaitun. Eta azkenean ez gera aske. Nire ikuspegitik literatura da nolabait esateko, bueno, literatura eta sormena, sorkuntza, sortzaile bezala eta hartzaile bezala. Da modu bat berez mugatuta daukagun askatasun hori bilatzeko. Eta hortarako egin behar da ariketa, oso gogor bat. Niretzat behintzat oso gogorra da. Nik idazten dutenean niretzat bada katarsi moduko bat, bada purga moduko bat, baina hala ere, eta bueno, gero ingo dugu berba hortaz, ze badau autozentsurari buruzko zera bat, hala ere iruditzen jata oso zaila dala kentzia, azal horiek, atal horiek. Pixkat kartzelan asuntuari eta heltzen, bueno, hor badao Viktor Frankl deitzen da, bueno, El sentido de la vida, ere idatzi zan liburu bat, bueno, bera egon zan, konzentrazio esparru baten, eta berak kontatzen zaban nola, bertan egon zianak atea zeanian, aske geratu zeanian, beraien gorputza sentitzen zuten aske, baina beraien burua ez, eurak ez zian aske sentitzen. Horrek esan nahi du, horrek esan nahi du askatasuna dala gauza azken batean, gure buruan dagoena, ez da? Ez dut ez dakidan, nik uste dala eraikitzen eta ez eraikitzen dan gauza bat. Esango nuke inkluso pasatzen dugula askotan bizitzan erdixa. Baloreak jasotzen, gure izaera eraikitzen, eta beste erdixa gure barruan dauan benetako, izaki aske hori atera nahian. Kontatuko dizuet anekdota bat, pixka gero helduko diot gixo literaturari, baina nik ez dut ekarri holako zerrendarik eta ze nik pixka bat hartu askatasuna, askatasun pertsonalan aldetik. Ze nik uste dut azken batean literatura hori ere badala, edo behintzat nik idazten duten literatura eta neri, interesatzen jatan literatura. Nik badaukat, lagun bat, 50 urte datorren urtean ingo ditu. Berak bere gurasoak izan zian, bueno, guraso normal batzuk, esango, beraien sinesmenakin, beraien baloreekin, eta horren arabera hezi zuten, alaba. ondo. Ahalik eta onduen, eta ahalik eta zuen gurasok eitzen daban bezala, pues ahalik eta edukazio onena ematen. Berantzat edukazio hori izan zan oso oso mugatzailea. Bera ez zan sekula libre sentitzu. Bere gaztaroa eta izan zan nahiko rebelde, bueno, etxetik alde egin zaban, baina oin dala 2 urte galdu ditu bisak, aita eta ama. Eta oin banatu da, eta oin eduki du lehenengo aldiz, bueno, eta hola esangot, orgasmo bat. Horrez esan nahi du, aske dala, askeago da orain. Nik ez dut esaten kasu guztietan nola danik, baina azkenian gure izaeran, zuk lehen auzolana aipatzen zenun, eta bueno, da askatasun ikuspegi bada hori, baina askatasun pertsonalan aldetik nik uste dut, inguruak, gurasoek, kulturak, hizkuntzak, mugek eitzen dutena dala askatasun pertsonala mugatu. Beraz, ia zelan galdetzen dudan hau. Askatasuna goraipatzen dugu badakigulako ez dela existitzen. Nik uste dut askatasuna dala borroka bat, etengabeko borroka bat. Egia da, ezin gerala erabat libre izango guztiok, ez da? Osea, azken batean hor, nik ezin dut nik nahi duten guztia egin. Osea, askatasuna ez da gauza bat hartu eta erabili dezakeguna hola inor eta ezer kontuan hartu gabe. Nik uste dut askatasuna dala, helburu bat, bada balio bat, eskubide bat, nola ez, ez da. Baina nik bai pentsatzen, nik oso zaila, ez dut ezagutzen inor, ez dut ezagutzen pertsona askerik. Ezagutzen ditut pertsona batzuk beste batzuk baino askeagoak dianak. Beraien bizitza modu askeago baten bizi dutena, horrek daukan presioekin, bai. Ze askoz errezagoa da, bueno, ba, bizitzea gure etxeak ere nolakoak dira, ez da? Gure etxeak ere, bo, garai baten, bueno, ez gara joango oin ez dakit ze urtetara, ez da, baina, ba, garai baten, danak bizi zian batera, ez da, holako ogasun hauetan, eta aurretik ba, ez esanik ez, orain ja dauzkagu etxeak, dana konpartimentatuta, gero eta muga gehiago daude, ez da? Eta badaude leihoak, baina nik daukat sentsazioa gure burua ere dala hormaz betetako eraikin bat. Eta askotan kostatzen zaigu pila bat hor ateak topatzea, ez da? Eta inkluso batzutan ate bat topatzen duzu, zabaltzen duzu, eta ostras, beldur pixka bat ematen dizu pasatzeak, ez da? Nere ikuspegitik askatasuna ez da, existitzen da kontzeptu bezala, baina ez dut uste gauzatzen danik. Nik hitzarmen kolektiboarena edo auzolanarena aipatu dut. Gu ez gara, bakardadean bizi, gu bakarrik bizi, ez? Gu osatzen ditugu hiriak, osatzen ditugu komunidadeak, eta orduan beste pertsona batzuekin bizi zaren heinean zure etxetik hasita ere. Zuk mugak dauzkazu berez, zuk ezin duzu egin, zuk nahi duzuna besteak zer nahi duen, zer behar duen, zer nahiko lukeen, zer komeni zaion kontuan hartu gabe, ez da? Horrela ez dago elkarbizitzarik, ez? Horregatik diot, askatasuna hitzarmen kolektibo bat izan behar dela, zeure etxetik hasita, zeure bikotetik hasita, ez? Igual izan behar da zeure buruarekin ere bai, eh? Hitzarmen kolektibo, itxoin, segundo bat, hitzarmen kolektibo bat zeure buruarekin. Orduan, claro, nik jaso, daukadan, esperientzia intelektuala eta jakintza intelektuala apurra nik, literaturatik, musikatik, antzerkitik, kultur sorkuntzatik hartu dut gehien bat. Nik oso gutxi ikasi diet, politikari profesionalei eta alderdietako zuzendaritzetako kideei oso gutxi ikasi diet. Eta entzun diedanean zelan baiteko gogoeta serio bat beti izan da beste bati kopiatutakoa, ez? Eta normalean izaten die idazleei kopiatutakoak eta horrelakoak. Orduan, 20. mendeko euskarazko poesia aztertzen baldin baduzu, hor dago, galeraren sentimentu bat, eh? Galera kolektibo baten sentimentua. Hizkuntzaren galera, identitatearen galera, lurraldetasunaren galera, zerbaiten galeraren sentimentu bat dago poesia horietan, 90. hamarkada, 2000garren urte arte esango nuke nik. 21. mendean oraindik batzuk ere jarraitzen dugu galera horrekin, baina uste dut belaunaldi berriek ez dutela horrela sentitzen, ez? Ez dute horrela idazten. Baina 20. mendean bai, galera kolektibo bat da. Behin eta berriro agertzen den hitz bat askatasuna da, askatasuna, liberdadea, libre izatea, aske izatea, zapalduta egotea, baztertuta egotea, menperatuta egotea, hori etengabe agertzen da gure poesiagintzan, ez? Narraziogintzan igual gutxiago, baina poesiagintzan oso nabarmena da, eta gero kantagintzaren parte oso importante bat, musikariek idazleekin egindakoa da, edo idazleen testuekin egindakoa da, eta hor dago askatasunaren gabezia bat, kolektiboa dena, ez? Eta claro, kolektibo hori etortzen zaizu zuri, kolektiboa dena, zu kolektiboki bizitzen duzu, eta etortzen zaizu zuri, zuregana, zeure barrura, zeure personalidadera, ez? Zeure izate horretara. Horregatik iruditzen zait hori gainditzeko ere esfortzu kolektibo bat egin behar dela, ez? Eta idazterako orduan, bueno, gero sartuko gara, barkatu, gero sartuko gara. Claro, orain ni bide gurutze batean sentitzen naiz. Eta ez dakit oso ondo nora jo, beraz, bueno, gero atzera egiteko aukera beti dago bizitzan ere bai, gero atzera egingo dugu. Aipatu du Gotzonek, gartzelako, nik uste dut azpi genero bat ere badela, edo genero bat behar bada bere osotasunean munduan egon dena, izan ere idazle asko izan da espetxeratuak eta espetxetik idatzi izan dutenak, ez? Ez dakit, burura datorkit Josu Larreonaldia, burura datorkit Nazim Hikmet turkiarra, Don Quijote de la Mancha espetxean idatzi izan, Miguel Hernández, badaude frantses poeta pilo bat, Oscar Wilde ere izan zen espetxean eta bertatik idatzi zuen. Hortik tiraka, Gabriel Aresti aipatu du Gotzonek eta burura etorri zait esaldi bat eta apuntatu dut nire burua, oso dispersoa izaten delako batzutan. Beraz, askatasuna kontzepturez existitzen da eta esan dugu, edo esan duzue, berez errealitatean ez dela existitzen, baina demagun badela eremu bat askatasunerako. Askatasuna izango litzateke literaturaren edo idazle baten ikuspuntutik inon, inoiz ez isiltzea. Bueno, hori jarrera personal bat da, lehenengo eta bat, ez? Lehenengo eta bat, baina, berez bai. Berez idazle batek, ez dauka mugarik, ez dauka objektibo izan beharrik, ez dauka neutro izan beharrik, ez dauka ezer egiaztagarri esan beharrik. Idazleak nire ustez, edo nik maite dudan literaturak ez du errealitatea esplikatu behar, ez ditu datuak eman behar esplikatzeko errealitatea zein den, baizik eta erakutsi behar du zer gertatzen den, esplikatu gabe. Dogmarik eman gabe, irakaspenik eman gabe, manikeoa izan gabe, eta orduan dena duzu libre, berez. Ez? Gertatzen dana da, literatura ez dala bizi, gaur egun esaterako, 21. mendeko jendarte honetatik aparte, eta jendarte honek dauzkan ezaugarrietatik aparte, eta sistema ekonomikotik aparte, eta egoera ekonomikotik aparte, eta egoera kulturaletik aparte, ez gara hortik aparte bizi. Ez? Baina berez, askatasuna erabatekoa da literaturan, batez ere fikzioa egiten duzunean, ez? Erabatekoa da. Lehen Jasoneri, zerbait esateko gelditu zaio eta orain konturatu naiz apuntatu egin duela zerbait Gotzoni erantzuteko. Ez, baina aurretik ere pixka bat aipatu dut, ez. Ni bat nator Gotzonekin esaten dabenean hitzarmen, a ber, gu ezin gera, lehen ere aipatu dut, gu ezin gera bizi, erabat libre kontuan hartu gabe beste, bueno, inguruan jendia daukagula, ez da. Baina nik batzuetan daukat sentsazioa bizi gerala gehiegi ingurua kontuan edukita, guk benetan zer nahi dugun egin gabe. Orduan hor sortzen da holako, gatazka bat, ez da. Eta zuk bukaeran esan duzun bezala, nik uste dut pixkat hitzarmena gure buruakin ere egin beharko genukeela batzutan, ezta? Ze batzutan badaukat sentsazioa ahaztu egiten gerala. Gure buruaz, gure bizitzaz, ez? Igual literatura erabiltzen dugu, edo erabiltzen dut nik batzutan, ba, pixkat hitzarmen horiek nolabait esateko, sinatzeko nere buruakin, ezta? Ni bai pentsatzen dut literatura, orrialde zuri baten aurrean zauden momentuan, eske dana posible da. Eta hori marabila bat da. Eta horrek sortzen du, era berean zu oso kontziente zera, edozer egin dezakezula. Horrek ematen dizu nolabaiteko botere bat, ezta? Argitaratu ala ez. Zu zaude unibertso bat sortzen, zuk nahi duzun unibertso bat. Zu nahi dituzun pertsonekin, nahi duzun testuinguruan, nahi duzun garaian, eta zuk nahi duzuna esango dute eta egingo dute. Baina hala ere, nahiz eta fikzioa izan, zuk idatziko duzun hori, hala ere mugak daude. Bueno, nere kasuan. Igual idazle batzuk erabat libre dira idazteko orduan. Baina nik uste dut hala ere badaudela muga batzuk. Osea, ze nahiz eta zu ez izan hor agertzen dana, ez dakit, batzutan bai eman dezake erreparo moduko bat segun zer esatia, ez da. Segun zer, noren azalean sartzea. Pelikula bat ikusten dugunean gauza bera gertatzen da. Zu pelikula bat ikusten, zu pelikula bat ari zera ikusten, distantzia badao, baina segun ze idean kontatzen, ba horrek zirrara bat eragiten dizu, eragin ahal dizu, ba ez dakit, eragin ahal dizu maitasuna, eragin ahal dizu beldurra, ikara, eragin ahal dizu nazka, mila gauza, ezta? Eta idazten ari zeranean beste horren beste, eta era berean zu kontziente zera gero horrek irakurle bat edukiko dabala, eta nere kasuan neri bai eragiten dit horrek. Ni ez naiz erabat libre idazten dudanean ere ez. Nahiz eta teorian hala izan beharko litzateke, ze, bueno, fikzioa da etxeran izan, ez da? Baina nik bai mugatzen dut tartekan nere burua idazteko orduan. Eta orain sartzen gara autozentsuran. Zenbat autozentsuratzen du Gotzonek bere burua? Bueno, nik uste dut idazlearen ariketa egunerokoa ofizioarekin batera datorrela idaztea eta ezabatzea. Ez? Suposatu zuei gertatzen zaizuela, ez? Idazten duzu eta ezabatzen duzu, idazten duzu eta ezabatzen duzu, eta nire kasuan da etengabeko bilaketa bat, obsesiboa bihurtzen dena, obsesiboa bihurtzen da forma estetikoki, zer esan nahi dudan, obsesiboa bihurtzen da, hitzak bihurtzen dira obsesibo, nik literatura hori maite dut, berba bat soberan ez daukan literatura, orduan hori niretzako oso langintza nekeza da, denbora asko ematen dit, eta bilaketa horretan etengabe ari naiz, gauzak idazten eta kentzen. Nire izaerarekin zerikusia duten gai asko iruditzen zaizkit ez direla beste batzuen intereseko. Eta hor sartzen da idaztea eta publikatzea. Nik sarritan esaten dut oso ondo bereizi behar dugula idaztea zer den eta publikatzea zer den. Nik behintzat hori, nire Susako maisuengandik esango nuke ikasi dudala eta zuk idatz dezakezu nahi duzuna eta nahi duzun bezala, baina publikatzea beste ariketa bat da, beste gauza bat da. Literatura berez argitaratzen den literatura funtzio sozial bat betetzen du. Horretarako publikatzen dugu. Beste batzuek guk idatzitakoa irakur dezaten, beste batzuek akaso konpartitu dezaten edo ez, horrek gure egoa ondino handiago egiten du. Bizi dugun momentuari ekarpen bat egin nahi diogu. Horregatik esan dut lehen ere iruditzen zaidala esplikatu beharrean zer gertatzen den geure ikuspuntutik azaltzea dela literaturaren egitekoa, eta ez egunerokotasunean ahoz aho, aurrez aurre erabiltzen ditugun hitzekin edo erabiltzen dugun moldeekin, hau da ahozko komunikazioarekin, baizik eta idatzizkoa da literatura, eta horrek uste dut aukera ematen digula sakontzeko eta bilatzeko esaterako askatasunak benetan zer esan nahi duen, maitasunak zer esan nahi duen benetan norberarentzat? Eta gero oso kontziente izan behar duzu hori publikatzen duzunean beste batekin ari zarela, konpartitzen, ez? Oso diferentea da orduan. Nik esaterako, baldin badauzkat, mamu, edo eragozpen edo errepresio edo bestelako keria, neure egunerokoan idatz ditzaket, baina igual ez daukat publikatu beharrik hori, ze ez da inoren intereseko nire ustez. Hori autozentsura da, nik ez dut autozentsuratzat hori. Nik autozentsuratzat Gabriel Arestirena daukat. Osea, claro, nik gauza asko ez ditut idatzi, nahiz eta idazten ari nintzela pentsatu, sentitu dudalako, joder, hau nori hartu dutzu, osea, baten bati kontatu behar badotzat, ez? Sujeto jakin bati berari kontatuko diot, listo. Ez daukat hau aireratu beharrik zelan baita esatearren, ez? Ze nik badaukat ikuspegi hori, nik uste dut literaturak pertsona aldatzen duela, alda dezakela pertsona, eta pertsonek alda dezaketela mundua. Eta ez da nire kontua, ez? Hori 1975ean gogoratzen dut, aspaldi irakurri, ez orduan, baina aspaldi irakurri nuela Ustela aldizkaria, Ustela aldizkaria sortu zuten Koldo Izagirrek eta Bernardo Atxagak parkatu, 1975ean, eta lehen alean dago testu bat literaturaren autonomiari buruzkoa, ezta? Eta hor aldarrikatzen da lehen aldiz euskal literatura modernoan, literaturak autonomoa izan behar duela beste guztiarengandik. Eta beraiek esaten dute literaturak pertsona alda dezake eta literaturak balio behar du Euskal Herri hobe bat egiteko. Nik sinesten dut horretan, publikatzen dudanean. Idazten dudanean ez, idazten dudanean ari naiz neure buruarekin etengabeko borroka batean. Hori publikatzea erabakitzen dudanean, ja beste fase horretara hurbiltzen naiz eta esaten dut, hau nire herrikideekin konpartitu behar baldin badut, beste era batera kontatuko dut, edo ez dut horrela kontatuko, edo ez dut kontatuko. Nik hori bereizi egiten dut. Literatura, barkatu, Josune, literatura autonomoa, baina ez independientea. Bai. Bai, independentea da zentzu horretan, eh? Bai, hau. Esan nahi dut autonomoak baduelako muga batzuk, ez? Independienteak ez duena. Nik uste dut beraiek independiente zentzuan esaten zutela. Osea, hitz autonomoa erabili zuten, baina independiente esan zuten. Eta gero, bueno, Atxaga etorri zenean Bilbora eta Pop banda sortu, Etiopia atera zuenean hori egin zuen praktikan, ez? Erabateko literatura independiente bat, ordura arte egindakoarekin, ordura arte iritzi politikoak eta batzuek kultura zertarako zen, ziotenarekin, erabat aparteko egin zuen, guztiz. Eta gero Joseba Sarrionandiak izuen gordelekuetan barrena atera zuenean ere bai, ezta? Uste dut horreri buruz ari zirela, ez? Baina jakinda literatura publikatzen duzunean eta beste norbaitek irakurtzen duenean funtzio sozial bat betetzen ari dela eta eragin bat eduki dezakeela eta duela irakurtzen duen horrengan. Ez, nago pentsatzen ia Gotzonek esan dabanean bere mamuak ez ditula publikatzen, pentsatzen dabalako horrek ez daukala beste batentzat interesik, ero ez daukala eragin sozialik, ia nik hori pentsatzen duten nola dan, ala ez, nik uste dut ezetz, nik uste dut, segun eta zeintzuk dian mamuak edo batez ere segun eta nola dauden kontatuta mamu horiek. Eta ipintziarren hola kasu batzuk hola pixka bat, ezagunak, baina azken boladan argitaratu diana, Alain Agirren Isaildan, daude mamu pila bat, eta nik uste dut horrek bai betetzen dabala nire ikuspegitik, badauka eragin sozial bat, eta horrek lagundu dezake ere, pertsona askori lagundu ahal die, eta Alain Agirren, Isaildan bezala, Miren Agur Meaben Kristalezko begi bat, edo oin hainbeste entzuten dan Lucia Berlinen, ipuin horietan bere egunerokotasuna, bere mamuak, bere borrokak etengabe daude. Orduan niretzat hori ere bada, horrek ere badauka balio soziala, hori ere komunikatu behar da, eta nik behar dut literatura hori ere. Nik behar dut literatura hori maila pertsonalian, disfrutatzen dutelako hori irakurtzen, neri balio dialako ni askeago izaten, eta uste dutelako pertsona hobeagoa izaten. Eta pertsona hobeagoa izaten banaiz, seguramente nere inguruan ere bai, saiatuko naiz, pixkat transmititzen balio horiek, eta azken batean, zu segun eta zure ingurua zein dan, ez, zuk segun ze jaso dozun etxean, dudarik gabe horrek eragina dauka zugan. Orduan, zure aukeraketa Literaturan, musikan, janarian, inkluso jazteko eran, harremantzeko eran oso desberdina da. Eta bistan da, ezta? Goiz honetan ni oso desberdina gara, nik uste dut daukagula oso... Gero, funtsean, seguramente berdina da askatasuna berantzat eta niretzat. Baina ikuspegi diferente batetikan egera planteatzen edo ulertu dugu hasieratikan, ba, mahai inguru hau. Zu zaitu edanagatik, uste dut biok pentsatzen duzuela... Ai, ez da entzuten, orain bai. Entzun zaitu edanagatik, uste dut biek pentsatzen duzuela literaturak mundua alda dezakela. Hombre, nik uste dut, mundua alda dezake, claro, baietz, literatura, osea, idaztea eta irakurtzea izan da, nik uste dut, hori, demokratizatzea eta jende alfabetizazioa izan da iraultzarik handiena. Nik ezagutu ditut, irakurtzen ez dakiten 15 urteko nerabeak, eta daude bizitzan aurrean erabat babesik gabe. Ez ja bakarrik literatura irakurtzeko, eske ez dira, ez dakite, papel bat ematen badien norbait sinatzeko ez dakite ze ari den sinatzen. Joaten baldin badien da batera zerbait, erostera, eske daude erabat galduta. Orduan ja irakurtzen eta idazten jakitea ja dia, nik uste dut bizitza hontan, eduki ahal dozun, ba, baliabide edo armarik boteretsuenetariko bat. Eta literatura ere, claro. Azken batean dana da bat, ez? Eta horregatik hainbeste aldiz egon izan da, eta dago, oraindik ez da, zentsura baita ere, eta hori mundua alda dezake eta aldatzen du mundua literaturak, nik uste baietz. Bai, ados nau, eta adibideak mila dira, Osea, egunero gertatzen diren adibideak dira, claro, buruan baldin badaukagu mundua aldatzea dela, sistema kapitalistatik, sozialistara pasatzea literaturaren bitartez, hori gauza imposible bat da, argi dago, ez da horrela sortuko. Baina lehen esan dugun bezala, norbanakoa alda dezake literaturak. Ez daki, irakurtzen ez dakienetik, baina munduaren ikuspegi jakin zehatz bat daukanak beste ikuspegi batzuk jasotzen dituen heinean, bera aldatuz joan daiteke eta berak eragin dezake aldatzea eta eragiten du aldatzea. Azkeneko adibidea niri burura datorkidana da, esaterako novela beltzarekin gertatzen ari dana mundu osoan, ez? Novela beltza 20. mendean, literatura hori zen, literatura soziala deitzen zena, kritika soziala handia egiten zuena, ez? Egoera erretratatzen zuelako bere gordintasunean, eta begira orain zer bilakatu den, ez da? Aldatu egiten du, literaturak, eta horren jakitun asko dira literaturak aldatu egiten duela, ez bakarrik literaturak, baizik eta kultur sorkuntzak orokorrean pertsona aldatu egiten duela. Eta hori boterean dauden asko oso ondo dakite. Oso ondo dakite eta oso ondo erabiltzen dute eta oso ondo ari dira kultur sorkuntza, edukiz, desjabetzen. Ez? Ari dira kultura edukiz desjabetzen eta dena frivolidadea eta denbora pasa beti, buruko eta bihotzeko askurerik sortzen ez duen zerbaitekin lotzen eta etekin ekonomikoarekin noski. Hori da adibiderik behinena literaturak eta kultur sorkuntzak mundua aldatzen dutela. Eta gero, zuk esan duzu, historian idazleak zenbat idazle, gartzelaratu dituzten. Ez? Ehundaka, ez milaka. Eta oraindik ere gartzelaratzen dituzte esan dutenagatik, idatzi dutenagatik. Zerbaitegatik izango da, ez dakit. Zuek beldurra izaten duzu idazterakoan? Beldurra esan nahi dute idazten duzuen zerbaitek eragin handiegia izan dezakeelako eta horrek zuenganako ondorio, ez dakit, judizialak esate baterako izan ditzakeelako? Hombre, Asier Etxeberriak zuzeun salatu zuen, idatzita zeukala testu bat bere gaztaroan berarentzat eta zer izan zen, eta bere abokatuak aholkatu zion ez publikatzeko kartzelara joango zelako bestela. Hori oraindik ere gauza asko ezin ditugu esan. Batzuk bai esan ditzakete, baina beste batzuk ezin ditugu esan. Hori da errealitatea, ez da literatura. Eta hau zer da, denbora kontua? Esan nahi du denbora X bat pasatu behar da gauzak esaten hasteko. ez naiz hola gai polemikoetan sartzen, nahita. Ez, nire kasuan ez da igual hainbeste zuk aipatu duzun gai judizial batengatik, beste zera batzugatik, niri zerbaitek ematen badit holako, ez dakit beldurra dan hitza, baina gehiegi bustitzen baldin banaiz, akaso ez dakit zer, ez dut automatikamente idazten. Horrek esan nahi du ez naizela libre, eta ez dutela kontatzen, eta ez dutela idazten nik nahiko nukeen guztia. Eta nik uste dut nire kasuan behintzat hori nirekin hilko dala. Ez dut uste sekula lortuko dutenik erabat aske esatia eta pentsatzia, esatia eta edo idaztia pentsatzen duten guztia. Ari naiz poliki-poliki, eh? Eta ari naiz, ze konturatzen naiz, nik lehen pentsatzen naban txikitan, ba igual, ba, dana esaten banaban, edo dana kontatzen banaban, edo dana, uf, pues igual, laguna galduko nitxula, edo ez nindutela maiteko, edo banaukan pixka zera hori. Eta orain konturatu naiz ezetz, orain konturatu naiz, ba, ez daukala zer ezer gertatu ez esatiarren momentu jakin baldin, ez dakit nik gauza bat pixkat, zure, inguruko jendiak nahiz eta ez ulertu, onartu dezake. Baina hori neri adinak eman dit behar bada, ez dakit. Nere pentsamendua, garbiago eta askeago esateko, ba, determinazio hori. Baina hala ere, claro, gortzitxu dira gauza batzuk. Baina nik uste dut danak gortzitxu dela gauza. Inork ez du erabat argi eta aske esaten guztia, ez dut pentsatzen. Igual badago holako baldintzaren bat, eh? Nik uste dut gero, a ber, eskemak eta diskurtsoak, oso diferenteak direla. Hau da, kazetaritzak, eguneroko albistegiek kontatzen dute, gertatzen dena era batera. Telebistako iritzi tertulia horietan erabiltzen da hizkera bat, terminologia bat, eta eskema bat dauka, eta diskurtso bat dauka. Ezin zaiona da eskatu literaturari hori errepikatzea. Uste dut askotan hori eskatzen zaiola literaturari, edo behintzat batzuek nahi diote literaturari eskatu eta idazle batzuei hori eskatu, ez? Hau da, esan ezazu nik entzun nahi dudana, nik erabiliko nituzken hitzekin, eta hori ez da literatura. Uste dut euskal literaturan gatazka politikoari lotuta asko idatzi dela, idazle asko markatu egin dira, herri honetan irakurri gabe, ze justu izan dira idazle horiek antidogmatikoenak, izan dira idazle horiek galdera gehien egin dizkiotenak beraien buruei, izan dira idazle horiek dena zalantzan jarri dutenak, eta ostera horiek salatu dituztenak dira dogmatikoenak Euskal Herrian. Baina eta guztiz ere uste dut hori ez dela literaturaren egitekoa, lehen esan dudanagatik, literaturaren egitekoa ez da errealitatea esplikatzen. Gertatzen dena kontatzea da, testigantza bat ematea bada, baina ez esplikatzea, nire ustez behintzat. Eta hori ezin zaio eskatu literaturari. Hori egingo dute, egingo dugu guk herritar bezala, gure artean hitz eginez, egingo duzue kazetariek, egingo dute historiagileek, baina ez idazleok, ez dut uste hori denik idazleon egitekoa, eh? Eta gertatu dena eta gertatzen dena, literaturara eramaterakoan, nik uste dut jaso dugun gehiegizko, eltze gu lapiko baten bizi izan gara urte pila baten, ez? Lapiko bat, nik behintzat hori sentitu izan dut beti. Beti pilpilean eta beti irakiten egon dan lapiko bat. Orduan literaturak behar du beste, sormenak behar du beste denbora bat, iruditzen zait. Literatura behar du beste denbora bat, idazteko denbora behar duzu. Ze hitzak aukeratu behar dituzu, nola esan aukeratu behar duzu. Orduan hori ezin da egin eguneroko abiadura honek eskatzen digun, osea, eguneroko bizimodu honek eskatzen digun abiadurarekin, ez da? Uste dut literatura hortik kanpo utzi behar dugula, ez? Eta batzuek tematzen dira, literatura horretara eramaten, ez dut uste hori denik literatura egiteko. Baina egia da, literatura zenbait kasutan balio izan duela eta zenbait tokitan, beste era batera esan ezin zitekeenak esateko. Noski hemen ere bai. Ba, hirurogeita hamargarren hamarkadan, hor dago, Joan Mari Torrealdairen Artaziak liburua, ez? Zentsura eta euskal literatura, hor irakurtzea besterik ez daukazue, sarean daukazue, hemen ere egongo da, eta hor oso ondo kontatzen du, idazleek nola egiten zuten zentsura, gainditzeko, ez? Eta hori orduan gertatzen zan hemen, eta orain gertatzen da munduko beste herrialde pila batean. Batzuetan behartuta zaude esango zenituenak beste era batera esaten, baina beste batzuetan norberak aukeratzen du, ez nik esango dut, kontatuko dut hori beste era batera, ez? Emango dut nire ikuspuntu propioa, literaturak ematen didan askatasunetik nire ikuspuntu propioa emango dut, ez? Ez errepikatu bat. Bai. Pentsatzen ari nintzen, lehen momentu batean Gotzonek esan du, literatura egitea, literatura sortzea, ez dela bakarrik publikatzea, bada baita ere, tiraderetan gauzak ixtea. Eta gogoratu naiz Kafkarekin. Ze Kafka hil zen ia ezer argitaratu gabe. Eta gainera, berak utzita, esanda utzi zuen, ez zuela nahi horrelako ezer argitaratzerik, eta gero bere, ez dakit, erabakitze askatasun hori edo apurtu egin zuen bere lagunak erabaki zuenean argitaratuko dugula. Zuek zer daukazue tiraderetan argitaratu nahiko zenuketena, baina agian zuen lagun batek hiltzen zaretenean esango duena, bai, argitaratuko dugu. Nik hola hasita amaitutakorik ezer, hasitako gauza mordo bat, lagatakoak. Eta gero, baina bat ere interesik ez daukatenak, lehen Gotzonek esan dauan haritxik nere nerabetasunari lotutako diarioak, baina horrek bai diala neriak eta ez diala inon interesekoak, eta baina hola hasi eta bukatu eta pixkate nik idatzi ditudanak eta baina pentsatzen dutela ez diala publikatzekoak, nik ez daukat ezer. Dauzkat istorio asko hasita eta hor utzita, pues, edukitu dutelako sentsazio momentu horretan, ba ez dakala jarraipenik, ez daukat, ez dute, nik galdu dutelako motivazioa, ez dakit. Baina hola pentsatzen dutelako ez diala publikatzeko, ez. Nik eta ere kasuan ez. Bueno, ba, nik hori porrotaren onarpenarekin ere lotzen dut, ez? Zuk onartu behar duzu idazten hasten zarenean idatziko duzun hori ez dela maravilloso izango. Eta ez duela balio, igual kaka bat izango dela. Igual esperantzaren bat geratzen zaizu eta esate duzu, bueno, hemetik ez dakit zenbat denbora garrenera berrartuko dut eta ekingo dio berriro, baina baliteke ez berriro hartzea eta ez ordura arteko guztia ere txarra iruditzea, ez? Nik uste dut idaztea hori baldin bada benetan sentitzen duzuna eta egin nahi duzuna etengabeko, saiakera eta porrota dela, saiakera eta porrota, saiakera eta porrota, idazle guztiok esango dugu gure egoa apaltzeko, beti idatziko duzula hurrengo liburua onena, ez? Beti izango dela hurrengo liburua onena. Baina, bueno, nik hori oso normaltzat hartzen dut, ez? Gaur egun porrota, ba, ez dago oso ondo ikusia, ez? Librea da baita ere. Librea. Bestea baino libreagoa. Ez? Arrakasta baino libreagoa da, askoz. Porrota, galtzailea irabazlea baino libreago izaten da. Gure kasuan, Eta orduan, bueno, nik oso normaltzat hartzen dut hori, nik kaka pila bat idazten dut, puf, pila bat. Hor gordetzen dut, baina, bueno, 10 urtera igual berrartuko dut, eta igual hitz bat hartuko dut hortik, edo ideia bat, edo, baina, bueno, oso normala. Ez dut, ez naiz amiltzen horregatik, edo ez naiz, ez diote danari jotzen segituan. Gauza normal bat. Enkarguzko lanak egin dituzue? Ze hor ere askatasuna nahiko mugatua egoten da, izan ere enkarguzko zerbait egiten denean batzuetan baduelako gaia edo baduelako, bueno, agian gaia ez, baina bai espiritu bat jarraitu beharrekoa. Eta horrek, zuengan zelan eragiten du? Nik enkarguz egin izan dutenean ez dut eduki, osea, gai bat eta hola ez die normalean ezarri izan. Bueno, pues igual hola hartu izan dutenean parte, ez dakit, euskal idazleen ipuin erotikoa, pues izan behar izan ipuin erotiko bat. Edo holako salbuespen bat kenduta, izan da, izatekotan, pues igual adin jakin baterako, bai, pues, 12 urteko, gazteentzat, baina gero zeri buruz eta hori guztian ez du sekula holako haririk, eduki, sekula ez di hortan markatu. Osea, enkarguz idatzi dutenean bakarrik idatzi dut, pues hori igual adin bati lotuta, baina hortik aurrera ez. Eta bueno, edozein modutan niretzat enkarguz idaztea ere, claro, nahiz eta enkarguz izan, hori idazteko zuri motivazio bat eragin behar dizu. Claro, bueno, nire kasuan behintzat, ez, zu ez baldin bazaitzu ilusionatzen eta zuretzat ez baldin badago hor pizgarriren bat, pues nik ez sortuko duzu ezer, ezta? Baina, bueno, ni ez naiz enkarguzko lanen kontrakoa. Osea, gainera ni gaur egun bai bizi naiz idaztetik bakarrik ez, baina bueno, idaztetik eta bestelako pixka bat literaturakin o idazteakin lotutako gauzetatik, eta orduan niretzat enkarguzko lan bat lana da. Orduan nik onartzen dut esker onez, eta ez naiz sekula sentitzu ez mugatua, ez nire askatasuna, ba ez dakizu pixka bideratua, ez, oso libre. Osea, gai aukeratzeko orduan estiloa eta hori guztia oso libre sentitzu izan naiz beti. Zuk, Gotzon? Ba, nik nahiago neuke enkargu gehiago eduki. Claro. Baina ez daukat horrenbeste. Osea, que, bueno. Bai, enkarguak egin dizkidatenean, ba, pozarren hartu ditut, eta gainera nik uste dut, apaltasunerako ariketa oso ona dala, ezta? Ez duzu beti egingo zuk nahi duzuna. Idazlea izan daiteke. Badago zure beste literatura ez dakien jentea, eta zu baino gehiago dakiena ere bai, eta zu baino irakurle hobea dena ere bai, eta oso osasungarria da hori. Idazleek nahi dutena egiten dute? Bueno, nik maite ditut, idazle lagunak asko, asko maite ditut, eta asko mugitzen naiz horretan, baina, bueno, gu uste dut apaltasun apur bat falta zaigula. Orokorrean. Orokorrean, bai. Gure egoen preso gara. Bai, noski. Baina begira non gauden gu eta non dauden besteak. Ez. Nire ustez bai, behintzat. Eta enkarguak, porrota, holako gauzek, ba, txaloko batzuk hartzea lantzean behin, eta kokoteko batzuk, ondo dator. Niri behintzat on handia egiten dit. Baina plazara ateratzeko Jasone edo Gotzon berdin zait, ez da behar ego apur bat, ze bestela norbera gelditzen da apur bat atzean, ez? Pentsatzen baldin badu, uf, ez, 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 hau, a ber, hola zer. Hombre, ba, claro, ba, ez dakit, bai, ba, egongo da, behar bada, ego puntu bat, ez dakit. Nik uste dut, nire kasuan behintzat, osea, sartzen zera mundu hontan jakin gabe nun sartzen zeren, eta halako baten, ba, hasten jatzu jendia deitzen, holako mahai inguruetan parte hartzeko, eta halako baten esaten duzu baietz, eta, bueno, pues, batzutan ondo ateratzen eta beste batzutan ez hain ondo, ez da. Baina, ez dakit, bada igual, nik nire kasuan onartuta daukate nire lanbidean beste atal bat hau, eta azkenean pixka bat ikasi ere itxen da, ez. Eta segun, gero, ba, segun zein langaia, segun zeintzuk dian mahaikideak, segun, ba, aurrian dakazun jendian pixetan ere ze ikusten duzun hor faktore asko daude, ez da. Baina guk azken batean, ez gera bertsolarixak bezala, ez da, bertsolari batek azken batean inprobisau bia du momentuan, ematen dioten gaian inguruan, eta benga hor bota, ez. Guk gure lana, o gure ofizioa idaztea da, eta hortarako behar dugu denbora, behar dugu tempoa, behar dugu patxada bat, behar dugu, pues, porrota, gauza asko sortu eta bota, eta gero hauek dira, bueno, pues beste bolo batzuk, bezala, ez da? Pues musikarixe daken bezala diskoa ateratzen dabenean kontzertuak, pues guk, ba, tarteka holako lekuetara deitzen digute eta hauxe egiten dugu, ez da? Ez naiz ni oso kontziente? Oso kontzienteago izango banintz behar bada igual apuro gehiago emango zian. Hasieran apuro gehiago ematen zian pixka bat goitxuna izan. Baina, bueno, pues nik hartzen dut pixka bat nire lanan beste parte bat bezala. Bueno, esan digute ordubete egin behar genuela, ordu hau betea egin dugu, eta behar bada zuetako bateren batek, galderaren bat egin nahi dio edo bati edo besteari, hemen baietz, baietz esaten du. Aurrera. Hau, nik mikroa ekarriko du, bai. Mikroa ekarriko du eta hobeto entzungo dugu denok. Dut bestela, eh? Ah, ya está, Orain bai. orain bai, orain. Niri iruditu zait hasiera batean ematen zuen kontrajarrita zeundetela, baina nik uste dut elkarren osagarria izan dela, ezta. Niri igual, ba, nire izaeragatik edo, ba, Jasoneren ikusmoldea hurbilagoa egin zait Gotzonena baino. Baina ikusten dut biak direla nolabait esateko askatasunaren alde bi, ezta? Bata barrura begira dagoena, pertsonaren barrura, eta bestea pixka bat, ba, jendartera, alde sozialera eta publikora, ezta? Hori esanda, <clears throat> orain azkenean ibili zarete egoaren galdera horrekin, nik esango nuke egoa baino gehiago dala nia. Hau da, idazleak nia baldin badauka behar den bezala, hau da, bere barruarekin bakeak eginda, bizi baldin bada, eta askatasun puntu hori topatzen badu, bere literatura aberatsagoa izango da. Aberatsagoa izango da ze irakurlearen niarekin elkartuko da nolabait esateko. Eta elkarren arteko puntuak askoz ugariagoak izango dira. Berriz, <clears throat> enkarguz, idazten duenik balego, nire ustez, ba, horrek, zailtasun bat izango luke. Askatasuna falta zaiolako, ez duelako hitz egiten bere buruarekin, baizik eta enkargu batekin. Eta ez da bera islatzen, bere idazlanean. Eta nik hori galdetu nahi nizuen, ea zuek idazten duzuenean, <clears throat> ea sentitzen duzuen, nolabait ere zuen niarekin ari zaretela hizketan lehenengo, gero hor paratzen duzuenean, beste irakurle batek, irakur dezan eta zuek nola ere bai ezagutu zaitzatela. Bihotza. Nik erabaki nuen, idaztea ez nintzelako kapaz. Horrela hitz egiten ari naizen bezala egunero nire inguruan, nintzelako kapaz ondo esplikatzen eta ondo adierazten sentitzen nuena eta esaten nuena. Beste batzuk hori musikaren bitartez egiten dute, eta beste batzuk beste kultura adierazpide batzuen bitartez, eta nik aukeratu nuen idaztea. Orduan, etengabeko bilaketa bada. Ni idazten hasten naizenean ez dakit nora iritsiko naizen. Uste dut idazlea hasten denean idazten ez dakit nora iritsiko den. Ez daki bere barrutik zer aterako den. Ez dakizu hori. Ez dakizu. Egiten baldin baduzu fikzioa, poesia zen. Egiten baldin baduzu saiakera ez da, ez. Egiten baldin baduzu literatura, ez dakizu nora iritsiko zaren. Orduan, etengabe ari da zure barrutik azal berri bat ateratzen, gauza berriak ateratzen dira eta guk mendebaldean gauza batzuk izendatzeko berba batzuk galduta ditugun bezala, ekialdean ez dituzte galduta, eta bilatzen baldin badituzu, berba bakar horrek fonetikatik hasita ere ateratzen dizu beste sentimendu bat, ez? Beste sentipen bat. Orduan hori etengabeko bilaketa bat da eta nia etengabe ari zaizu eraikitzen, osea, zurekin batera hasten da, ez? Eta gero eta gehiago idatzi, gero eta gehiago deskubritzen duzu, zure burua. Kontua zein da, nik, ikuspegi bereizia, ez dut, zuk ere esan duzu, ez dut uste denik ikuspegi bereizia, nik igual ez dut ondo azaldu, nik esan nahi dut oso neure baitakoa dena nire esaterako hurreko batekin, bikotearekin edo seme-alabekin edo amarekin izan dudana, nik asko pentsatzen dut edo aitarekin asko pentsatzen dut hori publikatu behar baldin badut edo ez, eta nola publikatzen dut, ze idatzi dudan bezala seguraski ez du balio, ze idazten duzu, bulkada batean, eta horri hori ez baduzu iragazten, ez badiozu galbahe bat jartzen, ez dut uste, iruditzen zait, ez duela balio, ez. Egin behar duzu beste bilaketa bat. Eta hortik ere gerta daiteke gauza oso ederra da, beste batek irakurri edo entzun, eta horrekin bat egitea. Bueno, poesia idazten baldin baduzu, gerta dakizuke zuk idatzi duzuna hunkitzea pertsona bat, baina zuk idatzi duzun motiboagatik ez, oso motibo diferente bategatik, ez? Guk eduki dugun esperientzia ederrenetako bat Katamalorekin izan zen zuzeneko emanaldiak egiten genituenean, nik horrela esate dizuet, oso txarto pasatzen nuen eszenario aurrean. Baina Eszenariora igotzeko nuen aitzaki bakarra zen emanaldietan ikusten nuela jentea eta emanaldi horietan hitz egiten nuela jentearekin eta bageneukala bat egiten gintuen zerbait, eta ziren hitz horiek, ziren doinu horiek, eta ni bizi baldin banaiz komunitate batean zer nahi dut gehiago nirekin bizi direnek ni aintzat hartzea baino. Ez goratzea, Ez goratzea. Esan nahi dut aintzat hartzea. Ni ere banagoela, ez? Hori da azkenean nire ustez, nik behintzat hori horregatik publikatzen dut. Baina niarena, eta askatasuna eta ez, edo mugatuta ez sentitzea edo ez, hori etengabea da idazten ari zarenean, ez? Ez duzu, ez dakizu zer idatziko duzun. Bueno, nik behintzat. Bai, erabat ados. Ez nik ezin dut idazteko orduan nere barruan doan nia atera eta hemen laga. Ezin dut, ez dakit, nagoenean parranda bat itxen nere barruko nia atera eta kanpoan utzi. Hemen ere ni naiz Gotxondan bezala eta Goizalde dan bezala. Eta bakoitza daukagu berbeitzeko modu bat, mugitzeko modu bat, begiratzeko modu bat. Eta hori gainera aldatzen dijoa urtetan zehar. Eta aldatzen da, eta horren arabera gure idazteko era ere beharbada aldatzen da. Nik gazteentzat idatzi izan dutenean ere, nik nere nitasunetik idatzi izan dut. Nahiz eta nere buruan igual ez egon hainbeste, helduentzat idazten dutenean bezala, ez dakit zela esan, eh? Ber, igual, gazteentzat idazten dutenean nere helburua gehiago da harrapatzea. Bai, oso kontziente naizelako adin horretan irakurlea harrapatu behar dala. Eta horretarako saiatzen naiz erabiltzen, idazkera erresa eta beraiek identifikatuko dian abienturak eta hori guztia. Baina Jasone da idazten dabana, orduan nere pusketak daude, liburu horietan baita ere. Bai onartzen dut, nik zenbat eta zintzuo jokatu, zenbat eta azal gehiago kendu trabaitzen dian azala idazteko orduan, sentsazioa daukat hobeto ulertzen dala kontatu nahi dutena. Eta beste horren beste gertatzen jatan neri irakurtzen dutenean, nik askotan irakurtzen dutenean ere, nik bilatzen dutena da besteen berbetan nere nia. Eta hori topatzen dutenean esan dut, jo, ke guai. Hau da, nik behar nabana, ez da. Eta hori aldatzen da, desberdina dalako zure begirada ere, 15 urtekin, 40ekin eta pentsatzen dut 60ekin, ez da. Baina ezin duzu atera. Gotzon da gotzon, eta ni naiz ni, eta Goizalde da Goizalde, ez da. Eta nik uste dut, lehen egoak eta nik idazleen artean lagunak, lagunak, pentsa egin biot, pare bat. Ezagunak bai, baina lagunak hola deitzeko eta baina era berean ni oso kontziente naiz, eske bakoitzak dauka bere lekua. Nik eske ez da, ez dut nahi du ezin dut, eske absurdoa da, osea, Gotzonek dauka bere estiloa, bera dauka bere estiloa, eta nik daukat nere estiloa. Gu joten baldin bagera, sofa bat erostera, begiratuko ditugu, ez dakit zenbat altzari denda eta erosten duzu zure gustukoa. Eta ja, orduan, zentzu horretan da marabila bat ni asko egotea, eta bakoitzak bere ekarpena itxia. Eta gainera batzutan posible da nere liburu bat, igual zuk irakurri duzu 12tan bermuta eta gustu jatzu, eta beste bateri ez. Eta en cambio beste bat igual gustatu zitzaion Greta eta zuri ez. Halakoak gara halako. Gu joten gera museo batera eta kuadro bat ikusten dugun bakoitzean, kuadro berdinen aurrean, segun zein dan begira idanak gauza desberdin bat ikusten du, ezta? Eta hori kuadro bat dala, ematen dabala gauza objektiboagoa izan behar dala, irudi bat, ezta? Letrak eta letra artean, esaldi artean kontatzen duguna eta gauza eta beste hor hainbeste unibertso daude, baina niri gabe, eske, sorkuntza ez dago. Beste galderarik? Animatu gaur, dan erantzuteko prest daude. Bai, dan. Animatu naiz ni berriro. Gogoratu naiz hitz egiten ari zinetenean askatasunari buruz eta literaturari buruz, munduan izan diren, diktadurerik, handienak eta askatasunaren kontrakoenak beti jo dutela liburuak erretzera. Alexandriako liburutegia erre zenean, edo Hitlerrek liburuak plaza publikoan erre zituenean, edo hainbeste eta hainbeste, ezta? Eta zentsura jarri dute, ba, Franco, Mussolinik, Hitlerrek, danok, edo Errusian, edo dena, ezta? Kontua da, askatasunaren bi aldeen kontra jotzen dutela. Hau da, pertsona, benetan, Jasonek esaten zuen moduan, bere barruan, bere baitan librea izateko sentimentu horren kontra jotzen dute, eta gero sozialki ere, gizartea, jendartea, libre izatearen kontra jotzen dute. Eta hori lortzen dute literatura kamustuz. Orduan, nik uste dut literatura eta askatasuna erabat lotuta daudela, eta horiek oso ondo konturatu ziren honekin proiektua. Nik badaukat beste galdera bat, bueno, ez da galdera bat, baina bada galdera bat. Esan duzu, Gotzonek esan du, lehenengo bulkada baten ondorioz idazten duzula edo askatzen duzula barrua, eta gero, galbaea datorrela eta lana datorrela, ez? Beharbada askok ez du jakingo, bueno, literaturaren prozesua prozesu luzea dela, ez dela bakarrik idazlea bere bakardadean idazten ari denean, baizik eta idazten ari denean, eta gero horren ondoren galbaheak eta galbaheak eta galbaheak pasatzen hasten denean, ez? Beraz, literatura, eta hau da galdera, laborategi kontua da. Zuk esan nahi duzu editorearekin lanean hasten zarenean, eta Eta norbera ere bai. Bai. Bueno, aipatzen dut editorea oso importante iruditzen zaidalako, eta beste gai oso polit bat da, interesantea, gaur egun ze nolako, irakurleak egiten ari garen. Ze literaturzale egiten ari garen. Nik nire esperientziagatik lehen kontatu danaz aparte, bueno, editorearen lana ezinbesteko iruditzen zait literaturan. Niri behintzat gertatu nire esperientziaren arabera, nik liburu bat entregatu dudanean, editoreak egin dizkidan zuzenketa, ekarpen, iradokizun guztien ondoren askoz liburu hobea idatzi dut gero. Eta uste dut horrela literaturak asko irabazten duela. Gaur eguneko literatura iruditzen zait, oso merkatuari lotua dagoela, editorearen figura artisau hori desagertzen ari dela. Literatura liburu asko ateratzen da, oso ondo idatzita ezer ez dutenak esaten, nire iritziz da hori, nire iritzia da. Helburua delako ondo idatzitako gauza bat, irakurleari ez diona inongo deserosotasunik sortuko, bere etxeko sofan edo hondartzan edo dena delakoan irakurtzen ari denean ez diona inongo deserosotasunik sortuko, ez intelektualik, ez afektiborik, eta hori dela nagusitzen ari den literatura, oso merkatuari lotua dena eta oso izotzezkoa esango nuke nik dela literatura hori, ez. Eta hor editorearen figura iruditzen zait, klabea dala. Osea, editore zorrotzak irakurle onak eukitea, merkatuaren tiraniatik kanpo egongo direnak, oso importantea dela. Eta zoritxarrez alde batetik, baina zorionez beste alde batetik, euskal literatura ez dago merkatuaren menpe, gu horretan ez gara indartsu. Ez? Eta iruditzen zait lan gehiago zaindu beharko genukeela, editoreak sortzea, irakurtzen ikastea eta irakurtzen irakastea. Utzi merkatuaren tirania albo batera, eta horrek esan nahi du, erakunde publikoek egin beharko luketela euskal literaturaren aldeko apustu sendo bat, euskal kultur sorkuntza osoaren aldeko apustu sendo bat, baina gure kasuan literaturaren aldeko apustu sendo bat, argitaletxeak ez daitezen egon merkatuaren tiraniaren menpe ez guk ezin dugu saldu, espainolez saltzen dan beste, ez ingelesez saltzen duten beste, ez guk ezin dugu horiekin konpetitu. Eta gainera ez daukagu irakurlerik, ez ditugulako Ez dugulako irakurlerik sortzen, ez? Orduan iruditzen zait editorea ezinbesteko figura badala, galtzen ari dana, eta horrek edukiko du eragina literaturan. Gaur egun dauka euskarazko literaturan eragina. Editore faltak. Bai. Eta ez diot bakarrik nire iritzi personal edo kriterio edo kritika literariotik. Diot idazleek esan didatelako beraiek ez dietela edizio lanik egin. Zergatik atera egin behar zelako liburua. Ulertzen? Orduan nik uste dut hori konpondu beharreko gabezia handi badala. Eta jaurlaritzak, bueno, ai, barkatu. Barkatu, nik ez dakit oso ondo nola planteatu galdera hau, baina zuk esan duzuna dira, gaur egun gailentzen ari den literatur mota da, irakurlea erosota patxadan uzten duena hor, bere sofan, bere etxean, eta inolako sentimenturik pizten ez duena, edo sentimentu maitasuna, ez dakit zer, ez dakit nor, ez dakit novela beltza, eta gaur egun hainbeste arazo dauzkagun mende honetan, errefuxiatuak direla, pobrezia dela, lan falta dela, gazteen lanaren bila aritzen direla. Ez, hori guztia ez luke izan beharko literaturaren helburua hori islatzea? Ez dakit Nere ustez ez. Ez? Nere ustez ez. Nere ustez, edo bai, baina ez hori bakarrik. Nere ustez literatura bada ere batzutan ihesbide bat. Bizi dugun errealitatetik, nolabait esateko, ihes egiten laguntzen digun tresna bat. Eta hori ere zilegi da. Nik uste dut literaturan papela ez dela bakarra. Literatur mota eta genero eta estilo eta eduki aldetik desberdinak egotean aldekoa naiz ni. Bueno, hori nire Guztiz ados, baina hortaz gain bestea dauka. Bueno, ba, baina niretzat ez da hori bakarrik literaturan funtsa izan behar. Igual falta dala, ba izan leike, ez dakit, baina ez dakit zuria dan galdera bat, ero, osea, esan nahi dut, zuk gabezia bat ikusten duzu zentzu hortan, eta uste duzu egon beharko litzatekeela literatura bat alde hortatik. Claro. Guk askotan eztabaidatu dugu gai horri buruz, ez? Eta lehen aipatu dudan bezala gaur egun, bueno, sorkuntzaren prozesua eta bizimoduaren prozesua ez datoz bat. Oso azkar bizi gara, baina guk denbora asko behar dugu sortzeko, literatura, Berbarako, bertsolariari ez zaio hori gertatzen. Bertsolariari gaur, galde diezaiokete, Sirian, Alepon, Alepo zergatik bombardatu duten. Zergatik bombardatu zuten atzo eta gai horri buruzko, egoera batean jarri bertsolaria eta bertsolariak erantzun egin behar du, ez? Zerbaitengatik, hartu dio lekua bertsolariak, idazleari, garaiko kronista bezala, ez? Gaur egun bertsolaria da referentea. Iritzi politikoan ere bai, Iritzi publikoan ere bai. Maialen Lujanbio, Amets Arzallus, Andoni Egaña, jente hori da gaur egun referentea dena, lehen idazleak zirena. Gaur egun horiek dira. Zergatik da? Ba, horiek, momentuan erantzuten dute. Nik oraintxe bertan, errefuxiatuen gaiari buruz idazten ari naiz, baina ez dakit noiz publikatuko dudan. Ulertzen didazu? Ze, claro, liburu batek behar du gutxienez urtebete. Eta urtebete horretan gai hori, desagertu ez da ingo, ez? Baina igual beste gai, pilpilean dagoen gai bat aterako da. Eta horri buruz ere idatzi da nahiko dut, baina handik urtebetera idatziko dut. Ulertzen? Edo poemak idatziko ditut, baina argitaratu, ez, liburu formatuan egiten badut, denbora batera idatziko dut. Sorkuntzaren denbora eta eguneroko bizimodua ez datoz bat. Eta gero eta zailagoa da guretzat hori, ze gero eta azkarrago bizi gara. Eta edukiak gero eta Arinago kontsumitu eta bota egiten dira. Kontsumitu, bota, kontsumitu, bota, kontsumitu, bota. Literaturak ez dauka horrekin zerikusirik. Literatura beste erloju bat da. Gure erlojuak, orratzak askoz astiroago doaz. Eta hor arazo bat daukagu. Nik beti jarri dut adibidea, ez dakit nola egiten zuten, baina Hego Ameriketako literaturan, esaterako ipuingintzan, Argentina, Kuba, Nicaragua, Mexikoko idazleek gertatzen ari zena kontatzeko esan zuten ipuina erabili behar dugu laburragoa delako eta lehenago publikatu ahal izango dugulako horri buruz. Eta sasoi batean, apur bat idazle batzuek novela alboratu zuten eta ipuinak idatzi zituzten. Zeri buruz? Momentuan gertatzen ari zenari buruz. Ze bazekiten novela bat idatzi behar ezkero 3 urte pasako zirela. Eta orduan gai asko igual zaharkituta, erreferentziarik ezin egin. Nik uste dut idazle bakoitzak erabaki behar duela zeri buruz idatzi. Niri interesatzen zait munduaren egunerokoarekin eta bizi naizen egunerokoarekin lotua dagoen literatura, baina oso zaila da hori egitea. Eta bueno, maitasunetik ere enfoka daiteke, esan nahi dut, ze errefuxiatuen gaia maitasuna apurtxu bat balego pertsonen artean, ez? Beste gauza bada merkatuak agintzen diola idazle bati, edo, eta idazleak onartzen du, begira, formula horrek oso ondo funtzionatu du, 200.000 ale saldu dituzu, idatzi beste bat horrelakoa. Ze irakurle hori badago. Gaur egun euskal literaturan esateko oso zaila da arriskatzea, hau da, beste era batera formulatuko dut, idaztetik bizi nahiko lukeen idazle batek, gaur egun oso aukera gutxi edukiko lituzke arriskatzeko, esan nahi dut, Itziar Rozasek, arriskatu duen bezala Beltzuria liburua idatzita, esaterako. Ez? Hau da, esperimentuak egiteko. Idaztetik bizi gura da baldin baduzu, kanon batzu daude, merkatuak exigentzia batzu ditu, eta zuk onartzen dituzu edo ez. Alde ona badauka euskal literaturak, idazleon gehiengoa ez garela bizi horretatik. Ez? Eta igual egin genezake, baina gaur egun hemen arriskatzen denak ez du jasotzen saririk. Bai, irakurria naizela baita ere, holako liburu ateratzen dut, baina arriskatu egiten dut, adibidez, ez dakit, Haritze Garmendia andrean aritzen bada, kuaren kontrako joera edo kuaren aldeko joera, eta euskaldunek idatzitako bertsoak, eta ezagutzen ez duten zerbait. Beste gai bat aldiz, Ainhoa Mundurraga zera, holakoak proposatzen, gure historia. Eta niri iruditzen zait hau nolabait aukera hori hartzen ari garela, adibidez, alora bezala idatzi daitekeela. Gazte, neska bat gazte, pilota onak eta oso urtedunak diren gazteak kanpora joaten dira, etengabe, eta beste aldetik, besteak daude ezer egin gabe eta ez dugu hori erreflejatzen, eta hurrengo, gehiago, hemendik 50 urte interesgarria izango zen jakitea zer gertatu zen gurekin. Adibidez. Lehenengo Gerra Mundialari buruz oso liburu ona kaleratu zen iaz. Euskaraz. Ez dakit, beste galderarik baduzue? Eskerrik asko, hona etorri zaretelako eta gurekin pasatu izan dituzuelako ordu terdi edo minutu luze hauek edo labur hauek. Eskerrik asko.